bere garaian Europara Auzitegiak epai baten bidez ebatzi zuelako Espainiar araudiak konkretuki lanaldi partzialen aritzen diren langileen jubilazio pentsiorako eskubidea arautzen duen araudia diskriminatorioa zela. Hori ebatzen zuen esatezuelako langile hauei edo kolektibo honi eskatzen zitzaizkiola betekizun edo bete behar gehiago pentsio jubilazio bat duin bat izateko, eta hori nola azkenean lanaldi partzialan aritzen den kolektiboa 80% emakumezkoak diren diskriminazio bat suposatzen zuela emakumeekiko. Hori kontutan hartuz, Labek kanpaina bat jarri zuen abian eta gizarte segurantzari eta Espainiar gobernuari eskatu zion aprobetxa zezala ebatzi hori eta behingo sonar zezala legedi bat emakumeekiko diskriminatorio izango esana. Hori ez da egin, Espainiar gobernuak araudia bai berritu egin du, baina berriz ere ez dio heldu justiziazko eta diskriminatori izango ez den araudi bat arautzeari, eta berriz ere emakumeak usten gaitu bigarren mailako langile bezala. Horrexegatik egin duguna da beste ekimen bat, aurreko astean egon ginean Nafar parlamentuan eta EAEko parlamentuan eskatzeko araudi propio bat arautu dezatela, nun benetan bermatuko den langile hauekiko prestazio duin batzuk eta jubilazio eskubide duin bat, eta hori arautu ezean, behintzat bitartean edo partean aurrekontuen partida bat destinatu dezatela pentsio hauek osagarritzeko edo komplementatzeko duinezko pentsio batzuk izan arte. Eta gaur hemen egingo duguna bai bada sinadura batzuk aurkeztu, 4.009 sinadura aurkeztuko ditugu, pixka bat hori diputatuen kongresuari, Espainia kongresuari esanez, bertan bera utzi dezala araudi hau diskriminatorio izaten jarraitzen duelako, eta nor dezala benetan diskriminaziorik suposatuko ez duen araudi bat. Kontutan izan dezala behingoz, lan egindako egun bakoitza kotizatutako egun bat